Aizu, nora joan da zure laguna? Orain 42 urte atzera joan da, Jose Antonio Olaizola Txukarroren inguruko jendeari egiten zitzaion galdera da. 1980ko maiatzean, hainbat atxiloketa medio ihesari eman zion. Atxilotua izatea ekidin eta torturaren sufrimenduari ihes egiteko. 20 urte besterik ez zituen eta ama, aita, anaia-arreba, lagunak, lana dena utzi eta ihes egin behar izan zuen. Eta mama, non dago bere etxea? 1989an Cabo Verdera deportatua izan zen, beste hainbat kiderekin batera. Garai hartan, gatazka politiko armatu betean eta bestelako neurri errepresiboen artean, dozenaka izan ziren deportazioa ezarri zitzaien euskal herritarrak. Antton eta beste hainbat kide Cabo Verdera eramanak izan ziren, bezala beste hainbat Ekuador, Panama, Venezuela edota Kubara bidaliak izan ziren. Eta aitona, zer egiten du orain? Cabo Verdeko uharte batean bizi da, San Vicenten. Distantziak eragindako komunikazio arazo, desinformazio saiakera eta urteetako bakardadeari aurre eginda. Herrialdean integratua dago. Bertako hizkuntza menperatzen du eta familia bat osatzea ere lortu du. Egun aurkitzen den hormarik gabeko espetxe hartan. Baina matxo, zergatik ezin da zestoara itzuli? Hemen aurkitzen garen herritarrok iritzi eta sentsibilitate desberdinak ditugu. Azken hamarkadetan Euskal Herrian bizi izan dugun gatazkaren inguruko ikuspuntu desberdinak ditugu, baina agertoki berri batean gaudela aitortzen dugu. Gatazkak eragindako ondorioak gainditzeko, salbuespen neurriak edota bizi osorako zigor politikoak mantentzea bide desegokia dela uste dugu. Behin gatazka armatua amaituta, ez dugu ez ulertzen, ez onartzen neurri errepresibo horiek bere horretan jarraitzea. Antton ezagutu genuenok, ondoren ezagutu dugunok eta ezagutzen ez dugunok, deportazioak sortzen digun egonezinari aurre egin nahi diogu. Horretarako, deportazioaren inguruko beren desadostasuna adieraztea gonbidatu nahi ditugu herritar guztiak. Nor bere eremuan, izan lantokian, ikastetxean, kalean. Egunero ibiltzen eta elkartzen garen leku guztietan, finean. Etxerako bidea egiten hasteko garaia delako. Salbuespenezko neurriak albo batera utzi eta bizi osorako zigor politikoekin amaitzeko ordua iritsi delako. Gauzak horrela, hainbat ekimen gara abian jartzekoak. Herritar guztiei zuzenduak eta herritar guztiekin aurrera eraman nahi ditugunak. Horien artean, gaurtik aurrera hasiko den sinadura bilketa. Nahikoa dela esateko garaia dela iritsi delako. Lagundu diezaiogun Antxoni etxerako bidea egiten. Bere etxekoekin eta lagunekin bizi dadin, bere herrian bizi dadin, gure artean bizi dadin. Garaia da, salbuespen neurri guztiak ezabatu. Antxon Aopobo.